Kaixo, Beñat Goikoetxea Maia naiz, eta bideo honetan etengailu elektronikoei buruz, konkretuki diak etengailu elektronikoari buruzko, lana aurkeztuko dut. Bueno, potentzia elektronikoan, oso ohikoa da, etengailu elektronikoen erabilpena. Da, segatik, etengailu elektronikoen funtzioa da korrontea pasatzen ustea edo blokeatzea, eta aplikazio bakoitzean behar den ezaugarrien arabera garrantzitsua da etengailu elektroniko egokia aukeratzea bere ezaugarrien arabera. Kasu honetan nik diak etengailu elektronikoari buruz egingo dut berba. Hemen diak etengailu elektronikoaren simboloa honako da, eta hauek dira hau da bere itxura. Da, bueno, oinarrizko ezaugarriak bi noranzkoko diodo bat da. Zer esan nahi du honek? Korrontea bi norabideetan garraiatu aldezakela. Noiz, bere desarra edo haustura tentsioa gainditzean, eta garraiatutako korronte horrek ez badeu balio karakteristikoa gainditzen. Hemen ikuste duzuen bezala bi terminalez osatuta dago, lehen terminala eta bigarren terminala anodo edo katodo ere deituak, eta esan bezala bi terminalen arteko tentsio aldakorrak haustura tentsiora heltzen direnean aktibatu egiten da eta korrontea garraiatzen hasten da. Tentsio horiek hemen esan dut 30 volt direla, baina egia esan fabrikazio prozesuko potentziaren araberakoak dira, eta 20 eta 36 volt artean egon ohi dira. Desarra tentsioa lortzen denean, diakeko tentsioa murriztu egiten da eta korrontea igarotzen uzten hasten da triak edo SCR tiristoren desarrerako edo kliskatzeko ere esaten da. Aplikazio hau ondoren geroago bideoaren jarraipenan ikusiko da. Egitura, NPN edo PNP egitura ikusten izan aldezake, hemen ikusten den bezala. Da, bueno, fabrikazioa. Bi material erdikristalino batuz egiten da. Adibidez, bi material horiek izan aldirez bata silizioa eta bestea germanioa. Material erdikristalino hauek erdi eroale izan daitezen, hauek dopatu egiten dira partikula positibo edo negatiboekin lortu nahi den erdi eroalearen arabera. Eta horrela bi erdi eroale izan da, NPN edo PNP hemen adierazitako egiturak lor dezakegu. Diak motak. Bi diak mota nagusi daude. Bata da, hemen agertzen dena, hiru geruzako diaka, honako da bere simboloa, eta transistori bipolar baten antzekoa da. Ez dauka, ikusten den bezala, ez dauka base konexiorik, eta dauka bi emisorea eta kolektorea biak oso dopatuta. Modu honetan, gailua blokeatuta mantentzen da, desarra tentsioa lortu arte, eta hau lortzean korrontea sartzen da, eta basearen transistorea eroale bihurtuz. Gailua simetrikoa denez, bipolaritateekin berdin funtzionatzen du. Izan alda kolektorea lortzen dagoena tentsioa, desarra tentsioa, edo izan alda kolektorea. Eta gero ondoren dau, lau geruzako diaka. Diak hauek bi sokei diodo osatuta dau, bi diodos osatuta dau, eta diodo hauek antiparaleloan jartzen lortzen da. Horrela bi noranzkokoa izatea egiten dugu. Bere aplikazio nagusia triak baten desarra gauzatzeko erabiltzen da. Funtzionamendu printzipioa. Esan dugun bezala, diak baten PNP edo NPN transistore bipolar bat bere haustura tentsioraino eramatean datza, horrela korrontea garraiatu ahal izateko. Eta hemen agertzen dena, diakaren ezaugarri kurba da, orain hobeto aztertuko duguna. Hemen agertzen dena da bere haustura tentsioa, eta esan bezala, haustura tentsiora iristean korrontea garraiatzen hasten da. Zer gertatzen da ostera? Behin
korrontea garraiatzen hasten denean, haustura tentsioa murriztu egiten da impedantzia negatibo dun eremu bat agertuz. Modu honetan, diak gailuek oso korronte altuekin lan egin dezakete. Eta ikusten dugun bezala, simetrikoa danez, korrontea bi norabideetan ibili daiteke inongo arazorik gabe. Beste gauza importante bat da tensión umbral de conducción del diodo esaten dena, da tentsio tartea non korrontea garraia dezakeen diakak. Hau da zirkuitu elektriko bat non diakaren aplikazio nagusienetako bat agertzen den, hau da triak bat kliskatzeko, eta zelan funtzionatzen du, ikusten dugun bezala hemen dekogu erresistentzia aldakor bat, eta hemen kondentsadore bat. Kasu honetan, erresistentzia aldakorrak kondentsadorea kargatu egingo du, eta orduan noiz arte diakean desarra tentsioa lortu arte. Behin tentsio horretara iritsita, hemetik korrontea garraiatzen hasiko da, horrela triakera heldu arte eta hau kliskatu egingo dau. Ikusi dugun zirkuitu elektrikoa, hainbat aplikazio ditu. Besteak beste, intentsitate aldakorreko argiztapenetan, kalefazio elektrikoetan, motor batzuen abiadura erregulazioetan, baina baita ere babes zirkuituetan, bateria kargadoretan, motorren kontrolean edo faseko kontrolean. Dataset. Dataset dokumentu bat da, interneten topau dodala, eta gailu ezberdinen ezaugarriak eta funtzionamendua batu eta laburtzen ditu. Bertan datasetean agertzen dira aparatu elektronikoak, elikadura iturriak eta beste hainbat gailu. Eta oso interesgarria da ingenieroentzat, segatik guk diseinatu nahi badugu sistema bat, gure ezaugarrien arabera dataseten ikusten dugu eta aukeratu aldugu ze gailu behar dugu zen. Diakaren dataseta. Nik topau dodana, honako ezaugarri hauek ditu, haustura tentsioa 32 volt eta 40 voltentzako, eta haustura korronte basukoentzat. Deskribapen bat agertzen da diakari buruz, eta komentatu dudan bezala, esan da jaurtik eta diodo baten moduan funtzionatzen duela, triakarentzat, tentsio finko batekin. Daude bi mota direla DB3 eta DB4, triak moduko etengailuekin erabili aldirenak, kontrol sistemetan edo fluoreszenten abiorako, eta badau beste mota bat, deitzen dala bertsio berri bat, diesela pizka bat txikiagoa, direla SOT23ak. Hemen ikusten dugu biak, DB3 eta DB4ak, eta hemen SOT23 ikusten dugu. Azkenean naiz eta euki itxura ezberdina, berdinak dira. Hauek dira bere balio maksimo absolutuak edo limiteak. Hemen neurtu diezen parametroak diez errepikatzen den korronten balio maksimoa edo tontorra, SMD-B3rako edo DB3 eta DB4rentzako, eta baita bebaik beste parametro bat, agertzen den beste parametro bat, biltegiratze temperatura tartea eta funtzionamenduko giltzaduraren temperatura tartea da. Ikusten den bezala, -40 eta 125 gradu zentigraduren artean. Baina guretzako edo niretzako behintzat, ezaugarririk garrantzitsuen, ezaugarri elektrikoak dira. Ezaugarri elektriko hauen artean, haustura tentsioa, haustura tentsio simetrikoa, haustura tentsio dinamikoa, irteera tentsioa, haustura korrontea, jasotze denbora, ihes korronte eta korronte balio maksimoak agertzen dira. Hauek, etengailu hauek, test egoera baten neurtu dira, hemen agertzen diezena 22 nanofaradiotan, eta hemen, agertzen dira zeintzuk izan diren lortutako balio guztiak, parametro bakoitzarentzat. Horregatik, zer diseinatu nahi bada, ikusita parametroak jada aukeratzen dut zein den nahi dudan etengailua. Eta ikusiko da, dauz ontxe 3 diagrama agertu dira ere, lehenengoa tentsio eta korronte kurba da, lehen azaldutako kurba, hemen ikusten den bezala da, VBO haustura tentsiora heltzean ikusten da zelan tentsio asko murrizten den, korrontea garraiatzen hasten dalako.
ikusten da bebai zelan simetrikoa dan. Urrengo diagrama erabili den test zirkuitoa da, hau ez da zertan, ikusteko nola frogatu zein den erabili diren gailuak eta zeintzuk diren hauen balioak. Eta azkenik 3. diagrama da jasotze denboraren neurketak, 110 eta 180 tartean egon dana. Oda, garraiatzen dagoen korrontea. Honekin bukatu dau lana, eta agur.